igual. Sí. Miramos aquí un... Después de Eider está aquí, no, es un dar. Eider. Bueno, ore handi bat estropada hau Domekako estropadia hartzia. Gutzako oso garrantzitsua da, udako ekitaldirik eta kirol ekitaldirik eta garrantzitsuena da. Honeaz bukatzen dugu Lekitxon uztailean zihar injirazen estropada desberdinak, Euskadiko txapelketa, Bizkaiko txapelketa, emakumeen liga eta bar. Eta bai da referente bat, hasten dagozen gaztientzako, zelan eurak ikusiko daben, goi mailako arraunlarizak Lekitxon urrengoko Domekan. Bueno, ikusirik ze egoeratan gagozen, pandemia dela testala, gorantza doiaz positibo kopurua, inzidentzia tasa be gorantza doa, eta mensua da bakotxa beren herrian geratu, bakotxa beren etxian geratu, eta aukerarik onena da Euskal Telebista bitxartez estropadak ikustia. Bueno, estropadia, hau da beste estropada bat gehiago, 36 urte dian daroi hau korreo bebeka egiten, eta orduan, nahiko estropada egiten du hemen, eta beti hartu dira gauzak onak, eta txarrak itxi, eta orduan, nahi nekuina da metik deitzu jentiari ikusitza ze zirkustantzia dagoen herrizean, COVID alat ez dela, eta orduan, aldanik eta laguntzarik eta gehien egiteko aspektu honetan danok olako duteko, danok onerako izango da, eta errestasun gehiago eukiku, eta eskatzen ontena da laguntza eukitxia aldanik eta onduen, da espazatia atzo pasasa modura, horren zan txarto entendiduak, txarto olakotuak, eta olako gauzarik espazati dagoela, eta laguntzeko. Besteak ez dut esaten, laguntzeko, ze zirkunstantzako lan diraz, eta aurten egin du ja 5. estropadida egin dugu dana Lekitxion, da urte ditzen dira lau boz, eta gustore egiten du, eta beti pintzen du aldanik eta onduen egiteko, eta besterik ez ebez, aldanik eta onduen, da irabazti daukela honenak eta liorik ez egotiakola.